arrastion lan hori eta Gatikako udalaren ohiko osoko bilkurari hasiera emango dotzegu. Lehenengo puntu modure, aurreko akta onartzea hala badagokio. Eta aktaren gainean irakurri dozuen, zerbait esatekorik. Bigarren puntua, alkatetza dekretuak, komisioan komentaren duzen dekretuak eta bardin-bardinak dira. Eskadako zuen ezer, aurrera egin dugu. Hirugarren puntu modure, Izuzko Albonega Bregel, Gatikako EH Bildu zinegotzi, berriaren kargu hartzea. Baizuzko bako gunden, ongi etorri. Denbora bitxerago. Baina hemen zauz eta espaimu hori da. Osea, que ongi etorri eta berri da azkariak zerre esaten digun. Hemen jarduere eta ondare aitorpena eginda, hemen dago bere kredentziala. Eta zinegotzi guztiekin eta zuen guztiekin egin da moduan, idazkari lez eta garriko dut 1979ko formula karguaren juramentu promesa egiteko. Orduan nik irakurriko dut eta zuk edatzen duzu. Izuzko, zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zure kontzientzia edo honoreagatik Gatikako udaleko zinegotzi karguko obligazioak ondo beteko dituzula. Erregeari leiala izanez eta konstituzioa ordeko eta goneraziko duzula. Estatuko arau nagusi gisa. Legeak ala behartuta hitza ematen du. Hauek gauza hauek hartan jasoko ditu eta bidaliko dugu hauteskunde batzorde zentralean, junta elektoral zentralean, bale? Antzagoz, Koldo gehinoz ez dugu erregen azpinelo zerik onartu. Hori begon da edoletxe. Ia, ze pasada nabe. Zuek egin zuek izan oindel lagurte beta. Gauzek, era asko da esateko. Aurrera egingo dugu laugarren puntua, Bizkaiko Foru Aldundiari eskaerea hurrengo errepide foralen inguruan Bilbao 31-44 errepide forala eta Bilbao 41-4 errepide forala. Kasu honetan komisioan komentatu gendun moduen, esan GTI egon eta apurbete azalduko dut gainetik zer diktaminatu zen. Bai Ugarte eta Libaronako auzotarrak pasadan urtean eskaera bat egin zaurien Bizkaiko Foru Aldundiko errepidea da gaur egunean Mesagatikako sarreratik Libarona auzora kilometro bat udalera pasteako, horre velozidadeak eta hainbete gauzen inguruen. Eta pasadan urtean Bizkaiko Foru Aldundira joan ginen, hau honetaz hitz egiteko, eta momentu horretan eurek esan zuzuen anteproiektu bat egingo zauriela. Berbaz egin genduen eskaera, eta eurek esan ziguten anteproiektu hori gabonak bueltarako saiatuko zirela egin daukiko. Otsailean deitu ziguten, anteproiektu bat aurkeztu, eta eurek komentau zuzkuena zan, egongo dutxut nik zerako temen kopiak egiteko, komentau zuzkuena zan, eurek prest dauzela bide hori, errepide hori udaletzeri lagateko, eta baita bebai dirue emoteko errepide horretan bidezko espaloi bat edo egiteko. Gauza da, guzti hau egiten da konbenio baten bitartez, egin beharko zen eskaera formala, eta hori da gaur hemen diktaminatu genduna, eskaera formala egiteko diputazioari, eta hori eurek dikenean hitzarmen bat sinatuko zen udala eta Bizkaiko Foru Aldundiaren artean, horre batuta egongo zen ekonomikoki zer emoten dozkun udalari, obra horrek anteproiektuaren arabera egiteko. Anteproiektua haurek egiten dabe, baina gero udalak bizitatu behar dau eta udalak
konprometiuten da diru hori obra horretarako izango dela, eta bueno, aldaketak bai egin behar da bidezen, edo danadakoa obra proiektuaren esku eta udalaren esku lotuten direz. Harrietan ere bai formula hori erabili izan dute, eta hori izan komentau soskuena. Horretatik aparte, hitzarmen honetan berberean eskatu ziguten Latxagandako 20 metro justo Birleko errota bidea koiu baino lehenau, dauz 20 metro bidezenak Bizkaiko Foru Aldundiarenak momentu honetan, eta eskatu ziguten hori bai udalaren gain hitzarmen bardin horretan lotu ahal izateko. Mungiak eskatu dau Birleko errota tramu guzti hori, eta baurek esaten zauren Bizkaiko Foru Aldundiak 20 metro horrekaz ez dakoela zentzurik geratutea, beraz, udal mailara pasatea horrek 20 metroak. Eta hori da labur bilduta, kondizioan azaldu nagoena uste dut, ez dakiz hau zarraztuten duten, baina hori da. Orduan, diktamena urrengoa izan zen, gaia. Bilbao, 30-lau eta Bilbao, 41-4 errepida foralen zati batzuk Gatikako udaleri lagatea. Zioen azalpena. Bilbao 30-44 errepide foralean udalak eskatutako dauen zatian asmoa da abiadura murriztu tramu horretan, eta hor espaloiak eta bidea behar den moduan ipini. Horretaz aparte, Libarona eta Ugarte auzoan auzotar batzuek idatzi bat egin zuten eta euren eskaera ere udalbatzak asetu gura dau. Honetaz aparte, Birleko errotan 20 metroko zatia dau, Bizkaiko Foru Aldundiarena dena, eta Birleko bidearen gainontzeko tramoa Mungian dagoena. Mungiako udalak eskatu dau beretzeko. Hau dela eta Bizkaiko Foru Aldundiak dio ez daukala zentzurik 20 metro horiek solte ustea, eta horregatik eskatu gura zaio ere zati hau proposatu prozesu berean guri lagateko. Diktaminatzen da, eta hau da emaitza, aldeko botoak Bilduren partetik bat, eta EAJaren aldetik 5. Beraz, diktamena aldekoa izan zen. Beraz, diktamen berbera mai gainean jartzen dugu bozkatzeko. GTI? Bildu? Eta nasutan, Berkatu GTI? Bai. Atento seguir. Ez dut esan, baina beste gauza bat komenta zuzkuena zen, hori kilometroa da Mesako sarreratik Libaronaraino, baina eurek bai esan zuzkuen ez dakola zentzurik rotondatik Mesarainoko ezike, eta hori izatie udalan kargu joango zala. Eurek egiten daure, eurena dana moten dozkue konpentsazio ekonomikoa, eta bestea udalaren gain da. Zeurik esaten zaure... Horretik adibidez, ez deko zertan hortik urbati joan behar. Eta gainera hor beka... Horreningo da hori zeura bidea erromatarkuntzako historikoa? Aurre hartu zen. Ia. Hor bai ikusten daure ja teknikoa. Oin ikusten dut eta lehena panaderu bakarrik ikusten dut. Bara hori reduzioagaz eta horregaz guztiegaz emoten dau enalala. Bosgarren eta azkeneko... Honetan, badakit lagapenaren inguruko zera izan dela, igual bosgarren puntuan pasatzeko dela, igual. Baina honekin lotura dauka, aurre proiektua edo planoak eta eman zaizkigu, suposatzen da hau ez dela itxia. Gero, zenolako partaidetza edo herritarren ekarpenak eta jasotzeko zenolako prozedura diseinatuta dagoen, edo pintzatuta daukazuen, edo nio goiz da, horretarako. Eta guk aurreatu nahi dugu hori, bere momentuan ere, bestelako ekarpenak eta jasotzeko, nolabiteko partaidetza. Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik, momentuz prozedimendua esan dozku zein dan. Eurek anteproiektu bat egiten dauriez, balorazio ekonomiko bat egiten da horren ganean. Orduan, hori eurek anteproiektua holan emoten dutzue,
eta gero ja udala dalez ejekusioa egingo dauena, gero udalaren esku, geldituten da, egiten dugun partaidetza edo... Joarak edo planteatzen badire, dire... Hori gero gure arkitektoak komentau zoskun, berabe harrietan dau arkitektoa da, eta han egiten ari dira, orain. Orduan, bueno, berak bai azaldu zauen gero obra direzioa eta emoten danean eta orduan da momentua bebai hori partaidetza edo, bueno, egin aldana edo proposamena botateko edo dara nolakoa. Hori eurek egiten dauriak, balorazio bat egiteko eta euren lan egiteko modu edala, hitzarmena egin alizeteko, lehenengo hori proposatzen da hori. Bai, hau, gehien baten, nik holan ez dut ulertu, baina igual izango zen du nola, herritarrek bultzatu dabe euren kezkagatik, ze hau planteatu da pila bat aldiz egitea lehen egin zanen Garai Barrioko abre, eta beti esaten zen, bueno, suave, gero herritarrak behartu da beren apur eta euren eskakizunagaz, ordun mugitu da, edez bestetara. Bueno, ni alkate izena zen bitartean eta udaletxe honetan egon zen bitartean, ez da egon eskaririk auzotar horien partetik, bai udalaren partetik beti be esan dugu, ona dala, apurka-apurke, bai mirantza, bai laurotarantza, bai koiubidez udale eskumarean bideak, eta zentzu guztikoa da bai, begarantza, bai eitea, holan ikusten dut, hori holan izena. Egie da, auzotarrak egiten da hori da eskadera hori, eta momentu horretan martxan jartzen dugula. Eta hori izan da. Benetako parte hartze hori da, benez? Claro. Horregatik egiten direz hainbeste parte hartze prozesu eta, herria danok egiten dugu. Hau ez ez, akordioa bidaliko dugu ziurtagiria bizkatuko dugu. Eskaera, bai. Ziurtagira akordioa. Bosgarren puntura paseko naz, eskaerak eta galderak, ez dakiz edo refustuen. Ongo dire, holan izen da, amaitutzat emoten dut. Eskerrik asko. Lan hori amatatzen dago kamara ikarek eta zure berdeak. Gure basu. Bueno, fuera de tiempo, me han preguntado algunos